Vale, mila esker. Bueno, egun on den hori, eta eskerrik asko Leonko asteko gonbidatzearen, bai webinar antolatzaileei eta bai Javi Oidu eta Nagoleri nirekin kontatzearen lan honetako. Eta apur bat izteko saiatuko naiz ikaskuntza transferentzia zer den azaltzen. Neiko kaleko kontua da, asko hitz egin da honi buruz, baina gero ikus dezakegu oinarri zientifikoak ez direla agian hain sendoak. Apur bat nola baiteko kontzeptualizazio txiki bat egiteko, ikastea ezagutza egiteko gaitasun edo abilezia bat eskuratza litzateke, eta transferentzia hain zuzen eskuratu dugun hori eskualdatzea izango litzateke. Azken finean, jarduera fisiko eta kiloetan bagabiltza, zer izango litzateke ikaskuntza transferentzia? Jarduera bat egiteak beste batean eragin zuzena daukanean. Eragin hau izan liteke bai positiboa edo eta bai negatiboa. Askotan esan dugu, adibidez, niri txikitan erakutsi zidaten atezain bat izateko zelako garrantzitsua den frontoida joatea, pilotan aritzea, baina ikuspuntu negatibo batetik berdin esan zidaten nola igeri egitea agian ez den hain onuragarria futbolerako. Eta horrelako adibideak entzun ditugu, baina atzean duen berme edo koloka teoriko horiek edo zientifiko horiek ikusten saiatuko gara. Azken finean, erantzuten saiatuko garen galdera nagusiak izango litzateke ea jarduera fisiko eta kirolen artean transferentzia ematen den, eta zeintzun artean, eta beste maila batean, agian interesgarriakoa bai erakunde, eskola, diputazio aldetik, ea jarduera fisikoak eta kirolak eragina duten haurren egunerokotasuneko bizitzan. Kiroletik eta jarduera fisikotik haratago. Transferentziak maila ezberdinak izango lituzke, hasteko transferentzia intraespezifikoa dago, azken finean transferentzia intraespezifikoa entrenamenduaren funtsa da, eta jarduera beraren artean ematen da. Entrenatzen dugu, bai izan futbola, igerik eta atletismoa dena delako jardueran, gero partidan edo lehiaketan edo jolasten hori erakusteko. Azken finean zer bilatzen dugu, gaitasun batzuk eskuratzea gero beranduago hori azalerazteko. Bigarren maila batean izango genuke transferentzia interespezifikoa, jarduera biren artekoa, edo kirol biren artekoa, adibidez eskualde eta futbolaren artekoa. Eta azkenik aipatu dugun transferentzia inespezifikoa. Kiroletik eguneroko bizitzara. Kasu honetan eskola kiroletik edo kirola zapenetik. Intraespezifikoa hasteko interesgarria litzateke ikustea nola den edo izan beharko litzateken gure egunerokotasuneko funtsa. Zerbaiterako prestatzen gara, zerbait hobeto egiteko. Azken finean, transferentzia intraespezifikoa entrenamenduaren sinonimo gisa erabili genezake. Intraespezifikoa ari garenean, ikusten dugu nola futbolaren eta futbol atezainen eta pilotaren adibideak baliogarria suertatu daiteken beste hainbat jardueren artean. Azken finean, zer ikus dezakegu transferentzia interespezifikoaren inguruan? Jarduera baten ikasitakoak beste baterako erabilgarria suertatu daitekela. Hemen, ikusi da oso ikerketa interesgarria egin zuten, Alemanian dago, Maimert eta Arrotek argitaratu zuten, Bole School deitzen da, baloiaren eskola. Eta azken finean egin zutena zen, konparatu zuten alde batetik, alderatu zuten haurrak, 7 urteko hau, 150 haur, jokatzen zutenak futbolan, eskubaloian eta belar hokeian, denan hasita, saio berdinean 3 jarduerak gauzatuz, eta alderatu zuten Bole Schooleko ikasle edo kirolari hauek, futbol jokalari, hokei jokalari eta eskubaloiko jokalariekin. Espezifikoa egin zutenekin. Eta neurtu zutena izan zen, beraien gaitasun taktikoa edo sormen abileziak. Zer ikusi zuten, eta hau da benetan interesgarria, nola sormenari dagokionez, noski, futbolean zebiltzanak
futbolerako sormena hobetzen zuten. Eskubaloian zebiltzenak, taktikoki eskubaloian hobeak ziren. Eta 3 jarduerak egin zutenak, nahastuta, bol eskul horretan, sormen orokorra hobetu zuten. Baina, non dator benetan interesgarriena? Futbolean zabiltzenak, eskubaloiako eta belarjokoiako abileziak eskuratu zituzten, eta alderantziz. Jokeiko jokalariak, eskubaloiako eta futbolerako abileziak eskuratu zituzten. Azken finean, jarduerak, bata eskuarekin, beste hankarekin eta bestea estik edo makila batekin egin arren, oso antzerakoak direlako. Zer partekatzen dute jarduera guzti hauek? Akzio printzipioak. Azken finean, transferentzia ez da soilik biologikoa edo teknikoa edo biomekanikoa, baizik eta maila edo dimentsio kognitibo batean eragiten du. Transferentzia interespezifikoaren funtsa bilatzea izango balitz gure helburua, ikus dezakegu bat bikoa futbolean edo eta saskibaloian oso antzerakoak direla. Eskupilotan gabiltzanean, aderioa alde batetik bestera mugitzen, espazioa sortu eta gero txokoan usteko tenisarekin aldeatu dezakegu. Tenisan ere, alde batetik bestera mugitzen aritzen dira, espazioa dominatu eta zuloa aurkitu arte. Azken finean, akzio printzipioak dira transferitzen diren horiek. Zer ikusi zuten ikerketa hau eta beste batzuek asko ez dauden arren? Domeinu edo familia bereko jarduera fisiko eta kiroletan transferentzia positiboa ematen dela. Azken finean, ezaugarri komun batzuk dauzkatelako. Beraz, aberasgarria dirudi, espezializatu aurretik, ohidurik esan duen bezala, kirol aniztasuna sustatzea, baina talentua bilatu nahi badugu, nahorek azaldu duen bezala, kirol aniztasun honen barnean, jarduerek antzeko ezaugarriak partekatzea, edo ezaugarri bereizleak. Eta esan dugun bezala, behintzat, talde kiroletan erabaki hartza eta sormena transferigarriak direla dirudi. Egia da, ikerketa gehiago falta direla eta beste familia edo beste jarduera mota batzuetan ikertzeke dagoela. Transferentzia inespezifikoa azaltzeko orduan, esan dugun bezala hau litzateke, zelaitik kalera, zelaitik eskolara, zelaitik etxera, kantxatik etxera eramaten dugun transferentzia mota hori. Eta transferentzia mota hau oso garrantzitsua da, azken finean bizitzarako abileziak garatzeko orduan lagungarria suertatu daitekelako. Zer esan nahi dugunekin? Jarduera batean aritzeak, adibidez eskola kirolean bere osotasunean, bizitzako hainbat alorretan eragiten duela. Transferentzia interespezifikoak dimentsio kognitibo edo erabaki hartzean eragina zuen gisa, transferentzia inespezifikoaren kasuan, transferentzia hau dimentsio sozialean eta emozionala eraldatzeko gai dela ikus dezakegu. Kanadan egin diren ikerketa askoren kasu. Azken finean, dimentsio sozialean adibide gisa erabili ditzakegu talde kirolak, non komunikatzeko, harremantzeko, adostasun puntuak aurkitzeko gaitasuna garatzen dituzten kirolari edo jokalari gazteek, eta dimentsio emozionaletik autonomia garatzea, bilakaera pertsonala, autokontrola garatzen dira zenbat eta zenbat jardueretan. Ezaguna da, igerilariek disiplina berezi bat dutela. Eta hori, segurazki, bere kirolari esperientziatik irabazi dute. Azken finean gainera ikusi da, eta hemen bai daude ikerketa gehiago, eskola kirolak eta kirolaztapenak bizipentxarra murrizten dituela eta bilakaera edo bilakapen pertsonalerako hainbat eta hainbat balio sustatzen dituela haur eta gaztetxoengan. Orain bai, eta oso garrantzitsua da hau argi guztiako litzaidake ustea, kirola bere baitan, edo jarduera bat bere baitan, sekula ez da ezitzailea. Guk, edo kasu honetan guk entrenatzaileok edo irakasleok edo hezitzaileok planteatzen ditugun estrategia edo jarduerak eta estrategia edo jarduera hauek nola bideratzen ditugun, zein estilorekin baldintzatuko du transferentzia hori positiboa, negatiboa den edo eta ea ikaskuntza efekturik ematen den. Aurretik aipatu dugun maila guztietan. Kirola ez da hezitzailea, baina gure eskuetan dago kirola hezitzailea bilakatzea. Azken finean, horretako zer izan behar dugu kontutan. Gure jarduleen, edo gure kirolari, edo gure haurren, edo gazten, ezaugarriak eta testuingurua.
nahorek aipatu duen, bai mikro, bai makro testu ingurua. Ez da berdina igeriketa hemen, ez da berdina igeriketa beste herrialde batean, ez da berdina hokei hemen, ez da berdina beisbol hemen edo beisbol estatu batuetan, ez da berdina pilota elementuen garrantzia, azken finean testu ingurua ezagutzea gakoa da. Eta beste gako bat, eta batez ere garrantzitsuena, eskuhartze hori prestatu dugun entrenamendu, planifikazio, denboraldi, unitate didaktiko hori kalitatezkoa izan behar da. Eta gai izan behar da, kirolarien edo jarduleen gutxieneko behar batzuk asetzeko. Azken finean, oso laburra azaldu dugu, egia da ikerketa asko ez daudela, baina bai da garrantzitsua argi izatea nolabait dauden ikerketetatik atera ditzazkegun ondorio nagusi batzuk. Jabik aipatu digu kirol espezializazioa zein arriskutsua izan liteken edo ze albokalte izan ditzaken, batez ere adingo guztiaretan, Oidurik aipatu digu zein garrantzitsua den kirolaniztasuna eta zein aberatsa izan liteken. Nagorek aipatu digu garrantzitsua dela planifikatzea eta koordinatzea prozesu guztia, garapena egokia izan dadin. Eta orain, beste pausotxo bat izango litzateke, nolabait talentua bilatu nahi badugu, aniztasun horretan jarduera fisikoak edo kirolak baliokidak izatea. Beti familiaka edo ezaugarri komunak bilatuz, amankomunezko ezaugarri horiek. Akzio printzipioak edo jarduera ebazteko printzipio edo truko edo gako horiek errazago eskualdatzeko jarduera batetik bestera. Bestalde, bai ikusi dugu bizitzarako abileziez ari garenean, autokontrola izan, autonomia izan, harremantzeko edo komunikatzeko gaitasuna izan, esan dugun bezala kirola bera ez dela ezitzailea. Beraz, implizituki garatzeaz gain, garrantzitsua litzateke gure partetik ere nolabait esplizituki azaltzea. Esplizituki lantzea ezitzaile, entrenatzaile edo irakasle bezala, zer nahi dugun landu, zer abilezia nahi ditugun garatu, zer gaitasunetan nahi dugun fokua edo ardatza jarri. Eta azkenik esan dugun bezala, gure eskuhartzearen kalitatea gakoa da, kalitatea ebaluatu egin behar dugu eta bermatu behar dugu oinarrizko beharrak asebetetzen direla. Ikerketak tresna batzuk atera dituzte, oraindik hor lan asko dago egiteko, baina garrantzitsua da norbanakoa ezagutzea, norbanakoaren sentsazioetatik abiatzea, adituen nolabaiteko gidalerrotatik abiatzea gure eskuhartzea diseinatzen dugunean. Azken finean, transferentzia, heziketa bezala, nolabait erraztu edo bideratu egin bai dezakegu gure eguneroko jardunaren bitartez edo gure eguneroko jardunari esker. Eta labur-labur, azken finean, azken izatea egokitu zaidalako, hau izango litzateke dena, eta nire kideek izan duten bezala, edozein galdera izan ez gero, prest eta plazerran izan zuten saiatuko naiz.